Egunon danari, eskerrik asko tortzatik. Etze aurrezkuntzako irakaslea da, legarra ikastetzean dugian. Bueno, egunon barriro. Keltze aurrezkuntzako irakaslea, legarra ikastetzean, eta neue Maite ikasketa buru legarra ikastetzean. Aurreko saioan egin dugu legarra ikastetzearen antolamendua eta zelan egin dugun ikasturte hauetan zehar. Eta aurten, zelan pasan ikasturtearen bukaeran ekainean, erabaki genuen klaustroan, danon artean, ikakai metodologia sartzea modu integralean, beraz? Maila guztietan? Mugian. Bai, bakatu. Eta modu integralean, beraz, maila guztietan eta arlo guztietan. Gorputzeziketan, ingelezean, musika maitare, beraz, maila guztietan eta arlo guztietan. Aurten dinamizatzaia, maila bakoitzean dinamizatzaia bat dago, eta arlo bakoitzeko dinamizatzaia bat dago, eta nirekin batera, elkartu egiten gara, eta lana prestatu eta bideratzen dugu, gero, dinamizatzaiak mailakoekin biltzeko eta lana bideratzeko. Lau edo hiru gela daude maila bakoitzeko, eta guzti horrek eskatzen du antolamendu potente bat, ezta? Eta dinamizatzaia bat egotea maila bakoitzean asko lagundu dugu aurten. Aurten lortu duguna da sistematizatzea dinamikak, eta baita egiturak ere bai, egiturak, bai egitura simpleak eta baita egitura konplexuak baita ere. Egitura konplexuak egia da lehen hezkuntzan egitea errazagoa direla, aurrezkuntzan zailtasun gehiago ikusten genituela, baina keltzek asalduko digu... Berak asalduko digu egitura simple bat, bale? Aurrezkuntzan errosturteko gela batean egiten dago. Danila? Bale, bueno, legarra mungian dago, herrienaiko handia da, anistazun antikoa, bale? Bai, hizkuntzakan, arrazetan eta lanatan. Orduan, bueno, eskola handia da, lauela gaude, bost urtekoak, eta, bueno, ikasatuko dut, nire gelako esperientzia bat, bale? Horrein txebe, horrein dela gutxi bukatu dugun bat. Hogeita bat ume gaude gela, txoko kantolatuta dago, eta egiten disiplinara da, ez dugu dut erabiltzen, eta, bueno, proiektuka egiten saiatzen da, bai? Bueno, guke ia sartu ditugu gauza batzuk gure errutinetan, lehen ugal banaka egiten genitu gauza, baina taldeka egiten ditugu, adibidez, normalean balera arduradunak edo makinistak edo egiten zuena, orain taldeka egiten da, bai? Nik hasikeran egin dituen taldeak, zaugeta bat ume zirelez egin dituen lau talde, eta handia egiratzen zen, eta ez zuen funtzionatzen. Orduan, azkenan egin behar izan dituen bost talde, baina blaukoak, talde bat izan ezin ustekoak eratzen dena. Orduan, goizeko errutina, egutegiko data eta eguraldia ipintzea, zerrendan nortzuk etorri direnez, kalkulu hori arbelean egitea, data idatzitakoa jartzea eta guzti hori, bakoitzak dauka, bakoitzak egiten du gauza bat. Eta txandakatzen joaten dira, beraien badakiten nik aurrek bana behin egin nuen, orain beste guztu bat egin behar dut. Eta beraien artean hitz egin behar dute, eta gero talde guztiaren aurrean azaltzen dute. Gero, bueno, menua idazten dute blogean, orain dela gutxi sortu bloga, eta bikoteka taldeak laukoa direnez, bikoteka idazten dute menua, eta gero, ebre bai saiatzen gara idazten, aurreko egunean, edo egun horretan bertan goizean egindako, baina saiatzen naiz argazkiak aterau, pasatzen ditugu eta solora joan bagara, beraiek ezten dute gau, solora joan gara, eta bakoitzak idatzi behar dut, hitz bat. Edo batek data eta besteak esaldia, edo dena dalakoa. Eta beste gela batzutan ere bai egiten dutena da, igual blogean idatzi beharrean, etxetxokoan izaten dute errutina bezala egunero, forio birakariarekin eguneko menua idaztea. Hori ja sartuta dago errutina bezala. Gero txokoetan, dauzkagure bai joku kooperatibo batzuk. Orduan, taldean egin beharreko gauzak dira. Adibidez, hau da, animaliak... Oi, ikutin dut. Animaliak daude toki batean, eta dadoa botatzen da, dadoa esaten du zer egin behar da, eta txandaka egin da, animali guztiak pasatu behar dira beste puntara. Lehenengo hartzaia izan behar da, gero animaliak eta gero txakurra. Orduan, adiego behar dira, ondo egiten dutela, eta guztion artean egin behar dute taldea egiteko. Hau ere beste jolas bat da, herriko puntu ezberdinak jartzen dira,
bakoitzak fitza batzuk ditu eta txandaka egin behar dute, adibidez, eskolatik plazara bidea nola egin, plazatik ambulategira bidea nola egin, eta taldean egin behar dute, bai? Eta, bueno, gero dauzkagu beste, beste txokan, ba, logika txokoan eta lan, ba, horre, ba, jarrita beste gauza batzuk ere eurekia rutina moduan egiten dituztenak, ezta? Forio birakariaren bitartez, ba, adibidez, dadoa gota, eta bai dazten da, ba, bat ni botatzen dut, iru egitea zen, eta ni jartzen dut, iru, gehi, zu botatzen duzu dadoa, bi erten zaizu, ba, bi berdiz, ba, horrengoak, ba, ez jartzen, ba, bost. Ego, iketa, dokeiketa, edo beraik nahi duten bezala, beraik ja badakiten nola funtzionatzen duen, eta beraiek bere kabuz egiten dute. Gero, bueno, kohesio dinamikak egiten ditugu egunero, egia da, agian gehiago egin beharko genituzkeela, ze batzutan ez gara konturatzen eta egituratan zentratzen gara, eta lehen esan da moduan, ba, dinamikein ikuste dut, batzutan geuk ere gogoratu behar dugula, ba, dinamikak garrantzitsuagoak direla, ez da, edo. Ze horren arabera, egongo da, barrelako giroa. Eta, bueno, bakaskasko eskola masajea, asko gustatzen zailena, besarkada musikala. Guk hauek ere bai gero besarkada musikala, ba, moldatzen ditugu lehen norbaitik esan dut, hauek botaldean esan dut bezala, ez? Gaiarekin ere bai lotuta, gorain adibidez, gorputza lantzen egon gara, ba, besarkada musikala izan duna, ba, hori, ez da, ba, musika gelditzen danean, ba, besarkatu behar dugu. Elkar, ez da? Baina, bat, ba, horrein duguna igual izan da. Musika gelditzen danean, ba, ondokoaren sudurra ikutzu behar duzu. Edo zure okondorekin ondokoaren orkatila, edo, bueno, eta horri purbatei moldatu da, ez da? Eta, bueno, gero beste gauza asko egiten ditugu ziko belan, ez da? Ba, ondia darako eta horrean da, joku gehiago batean belako. Azteko pertsonaia eta maleta ere bai egiten ditugu, aurreko taldeak esan bezala, eta, bueno, asko gustatzen zaien, benari bidez egiten ari dira, maletaren da hori, bakoitzak berantzako hiru gauza bereziek hartzen ditu, tasaltzen ditu zerraitik dira bereziak, eta gero guk egiten dugu ronda bat beste momentu batean, urrengo gunean edo, egiten dugu ronda bat, bakoitzak galdera bat egiten du informazioa hartzeko unbe horri buruz. Zer egiten duzu asteburuetan, nola egiten duzu lo, zei janari gustatzen zaizu, zer ematen dizu beldurra, ba, bueno, holako galdera batzu bakoitzak, nahi duena galdetzen du papeltxo baten idaztekoaz, eta gero bakoitzak egin behar dio marrazki bat. Marrazki bat, edo eskulan bat, edo bueno, berak nahi duena. Karpetatxo bat egiten zaio, eta aste horretan, berak dara maho, lagunek egin dako marrazkia, gehi bere galdeketaren hori ezta, erantzunak. Eta hori, bueno, ez da gozat batzuk proiektuarekin egiten ditugu, nakau paratxutearen aziko gelan, gero urrengoa, hau ere, basiko gelan da, eta bueno, hori ba besarkada musikalena dena, ez da? Hor besarkada musikala, klar, zikeran esan dema oso, ba, binaka besarkatu eta beti besarkatzen dira berdinak. Hor duan hor, klar, konturatu behar zara, ba, venga, ba, urrengo aldian, ba, musika gelditzen denean, ezin da repikatu. Edo ondoan daukasuna izan behar da, zure lekutik dut gabe. Edo hasieran binaka, gero launaka, gero seinaka, eta horre, esan batzak gomardien, eta gero ja talde guztia besarkatzen gara, ez da? Eta, horrengoa, eta, bueno, orain kontatuko dut, ba, orain egintako proiektutxo bat. Bueno, bost urteko gelan da, eta ja batzuk hasi ziren, ba, esate, ba, ja batzuk sei urte dituzte, eta nahiz eta sei urte dukin, ba, batzuk bost urte bat, baino, ba, basura bat dira, orduan horren, ba, azten ziren ez da baitatzen, zenian biagoa nahi, zer egiratu, lehen sei urte ditut, ez dakiz zer, bueno, eta gauza ezberdinak sortzen hasi ziren baten, esan zuen bera ontzak unbeak izan dituela, besteak justo txorik abi bat ekarri zuen, ez dakiz zer, bueno, basan den du, bueno, ba, arazo egoera sortu zeitzaiguna izan zen, ba, bueno, ba, hori, ez da, askuntza eta tamainari buruzko zalantza horiek. Eta orduan pentsatu genuen, ba, genitu elez, aurreko urteetako argazkitxoak, hiru lau urteetako argazkiak, eta hor soberan genituena, zan, bueno, ba, ingo dugu liburtxo bat ikusteko nola aldatu zareten, bale? Eta hori, orduan gauza bat izan zen, liburuzka hori sortzea, eta bestea, ba, gorputza ere barrutik, ba, putzuen nola funtzionatzen duen ikustea. Orduan, lehenengoa hori, ba, liburuzka sortzeko, hasi ginen, ba, zer segiten, ez da? Nondik jaiotzen gara, gu, eta animaliok, zer animalienak askora jartzen die. Orduan, papeltxo batean, ba, jarri ziren taldeka, forio birakariarekin, eta nik esan nien, bueno, ba, lehenengo idazten duzu bakoitzak animali bat, nahi duzuen animalia. Eta idazten zuten, ez da, ba, txia, zugeak, bakoitzak idatzi zuen.
Eta ja urrengo txanda izan zen, bueno, orain, hartu berriro horria, eta orain miratzeko zuen, nondik uste zuen jaiotzen dela. Orduan beraik egin zentu zituzten, beraien hipotesia, ezta? Bakoitza, bere ati, itzi, forio bilakariarekin. Gero, urrengo txandan, egin genuen zaren izan zen, urrengo zaioan bideoa ikusi. Ba, bueno, ba, joan ginen areto nagusira, eta benga, basuk, talde bakoitza irtetzen zen, eta esaten zuen. Ba, idatzi zuen bakoitzak, ezta? Ba, nahi jarri dut, sugea, eta sugea jarri dut, alutik jaiotzen dala, bale, ba, ikusiko dugu jarri genituen bideoak, nondik jaiotzen diren. Eta, bueno, konprobatu zuten, ba, oker, ala zuzen zeuden, eta zuzenketak egin zituzten, ezta? Gero hortik, ba, bueno, ikusi genuen pertsona, oza, pertsonak endola jaiotzen garen, bale, erditze bat ikusi genuen, eta gero, hasi ziren ja, bueno, berein argazkikin liburuzka egiten. Hau jarri, bakarka baina laguntzarekin egindako lanak, zen aizta bakarkako lan izan, zen, bueno, proiektu barruan gauzak egiten ditugu egiturekin, taldea kooperatiboan egiteko, eta beste gauza batzuk, ba, bakoitzak berea egiteko ere bai, ezta? Baina, egia da ja, ohitura hartu dutela elkar laguntzeko. Orduan, naiz eta bakoitza, ba, berea egiten egon, ba, beti doaz, ba, ai, ba, nik hau ez dakit nola idatzi, ba, ja, ba, nik lagunduko dizut, oza, ja, irten egiten zaien, bai? Eta, bueno, ba, gero bakoitzak egin zuen berea, baina joan dintzen egon lako handutzen, ezta? Bera egiten zuten informazio hori etxetik, hori orduan, ez horre, beste papel batean idatzita, eta, bueno, traspasoa egin zuten, informazio traspasoa. Baina, urrengoan, orain horrelakoa naiz, hau bai egin genuela, bertan, ba, neurtu behar ziren, neurtu, eta pisatu, eta hori. Eta, klaro, hor, naiz eta barriro ere, bakarkalko lana izan, ba, batzuk ez egiten ba, neurtzen genuen, eta bai, ba, ba egun da amabos. Baina gero igual, bazin bazen berriro papelera, eta ia zuten gogoratzen. Baina, klaro, han zebiltzaten ez da, gazi piba gustatu zitzaien, ez da, neurtu eta pisatzearena, eta ba, beti zegoen hor bai, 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 nik ikusi dut eta izan da, hau, eta honela idazten da, edo begira torri, eta berriro ere naiz eta egitura bat ez egon, hor sortzen zen elkarlana, ez da, eta zer egitea gustatzen zen, bueno. Gero hori bakarkakoa izan zen, baina, bikoteka sartzen jartzen ziren, ez bat zan pisua eta bestea gilona, eta naiz eta egitura moduan ez egon, baina, bara guztia, zeuden, ba, elkarreri esaten nola egin, ez da, grafiko hori. Ba, ba jo, ba, nik ba, ni jaio nintzenean, ba, berrogeta mar, baina, non dago berrogeta mar, eta ba, hemen dago, eta elkarra bat zuten, bai? Gero, asko maite dituan pertsonak, ere bai, ba, emozioak sartu genituen, eta, bueno, ba, marrazki egin behar zuten, nortzuk dira, beraiek, beraitzako oso oso bereziak direna, marrazkiain, eta idatzi. Bale? Hau zen, berain liburuzka hori egiteko. Bueno, gero talde handian landu genuen zentzumenak, eta bueno, bestia eta antzapatetik. Eta, ja, orain hasiko naiz beste zatia egiten, kooperatibo gilan egin genuen, ez? Egitura simpleekin egin dugu guztia, bale, hori bilakariak eta arkatzak erdira egin dugu. Hau, bueno, ez da horri horri bat, baina bueno, hori bitu bilakari moduan da, ezta? Taldean jarri ziren, eta hori bat, lehenengo erabaki behar izan zuten, nor itzunduko den, bale, forma egiteko. Eta gero, nork egingo duen zea tal, bale, bat nik egingo burua, bueno, bat nik besoak, bat nik hankak. Bale, bat nostu zuten, eta gero idatzi behar izan zituzten atalak. Eta hori ere, bat txandak egin behar izan zuten. Hori bilakaria gaz, egin behar izan zuten, beste fitxa bat, bat normal, igual, lehen ikasketako pirautikoen aurretik, bat bakarka egiten zuten, bat hori bilakari pas. Bakotzak pasatu eta idatzi irakurri, eta bueno, non dago buruan, non dago begiak. Horri bilakariak suposatzen duena da, ez da bakarrik bakoitzak bere egitea, suposatzen du, ondokoak egon behar dutela adi, ia egiten dakien, ala ez, ia laguntza behar duen, ala ez. Bale? Eta laguntza eskatzen ez badu, baina okertu egin bada, ba, ondokoek ere esaten diote, ah, ba, hori ez da, ba, bestea da, erratu zara, eta bueno, ere bat, igual sortzen da eztabaida bat. Vale? Eta, bueno, bai, pero azkenan, ba, keltze, ba, nire, ba, egonek dino hau holan dela, baina nik uste dut holan, eta, bueno, ba, hor dago irakasle, ez da. Arkatzak erdira, ba, hau da, bakoitzak eta uka bere, bere fitxa, arkatzak erdian daude, eta lehenengo adostu behar dute hori, ba, hemen ahoa jartzen du. Ba, ahoa nik ikusi dut, hemen lehenengo lerroan dago. Ikusten duzu edano, ba, hemen, eta ikusten dute, ba, hau, ja, arkatza eta egiten dute. Horri bilakaria gazi egin duen hau, ba, bardina, ba, kontzako kolorez berdinak erabiltzen ditugu. Orain ja askotan ez, orain ja egia esan
sistema erabiltzen dutela, ez hau zara putzu bat nik ere fiskalizatzeko edo ba ikusteko guztiek benetan idatzi dutela, ezta? Baina bueno, orain ja badakite sistema ta askotan ja arkatzen dute. Eta bueno, arkatzen dira bai hau egin zuten ere bai, ba bakoitzak joaten izan izaten, ba begiak hemen dira, hemen ba aurpegiaren goikaldean edo belarriak suman eta eskerrean edo eta beste ba joaten ziren egiten, ezta? Hori gara egin genuen portadaren atzekaldean ipintzeko. Eta taldeka egin genuen antzerkia, ba, bueno, ipuin bat, emozio asko agertzen ziren ipuin bat kontatu nien. Gero egin genuen, bueno, hitz egin genuen, noiz sentitzen ditugu emozio horiek, ezta? Eta sosketa egin genuen, talde bakoitzari emozio bat tokatu zitzaion, eta pentsatu behar izan zuten, beraien artean berriro, ba, hitz egin, noiz sentitzen diren pozik, noiz sentitzen diren haserre, tristura, urduri, jelosko, eta egin behar izan zuten horren antzerkia. Beraiek, bueno, gelan zeuden gauzak erabili zituzten, ba, karetak egin zituzten batzuk, mozorroak eta tin, ensaiatu zuten eta gero gelaren guztiaren aurrean aurkeztu zuten. Eta gero berriro ere, ba, itzein genuen talde handien, ba, bueno, emozio hori egin buruz, ezta? Hau da, liburaren bukaerako produktua, ba, nola egin zuten, bueno, hau ja bere bakoitzak berea egin zuena, ezta? Liburua nola egin. Eta, orain da, bigarren ataza, hau, nolakoak gara barrutik. Egin genuena izan zen, bueno, lehenengo guztion artean hitz egin, materiala sortu, liburak arrizkusten gelatik, erakutsi zituzten, korputza nolakoa dekantutik, barrutik eta hori, bideoak ikusi genituen, eta hortik atera ziren, ba, ze gauza ditugun barruan, ez da, zelako aparatuak eta. Orduan bakoitzak egin zuen bateri buruzko lana, eta hori egin zuten ere bai, hori birakariaren moduan, ez da, hori bat, baina azkenean da, batxandak errespetatze hori, ez da. Ba, batek arnasketa aparatua, iraitza aparatua, digestioa, dagoztatzen dut begiarrak eta ezurrak. Egin genuara izan zen, topatu genituen, ba, beste eskola batzutan egindako maketan marrazkiak, imprimitu, plastifikatu, eta talde bakoitzak izan zuen bat. Orduan gero beraiek pentsatu behar izan zuten nola egin. Ba, esan zuen, ba, kartulina bat behar dugu, bale, benka, hartu genuen kartulina handi bat, plastifikatu genuen, eta hori, eta orain zer, benka, ba, hemen agertzen da, ba, lehenengo birikiak daudela, edo agotik duala, edo, ba, nork egingo du, bueno, ba, nik egingo du, eta hoa, eta ze koloretan, ze koloreak ezberdin duak dira, ba, kolore honetan borduan zuk, bueno, ba, nik birikiak, ze koloretan, ba, ezberdinak, eta, bueno, azkenan beraiek hitz egin da, ba, joan ziren, apurka-apurka, aparatu ezberdinak egiten. Eta, bueno, eta giharra eta ezurrekin, ba, bardina. Eta gero, bakoitzak idatzi behar izan zuen ere bai, eta izena jarri, bale? Eta gero joan ginen, lehenengo mailara aurkeztera. Talde bakoitzak aurkeztan zuen berea. Ensaiatzen zuten eta egiten zuten. Eta gero bestea ingenuena da, funtzionamendua. Bale, ikusi dugu, azkenan bakulputza barrutin nolakoa den, baina gu bideotan ikusi dugu hori mugimenduan, ez da, mugimendu hori ba nola egiten da. Eta, bueno, ba hori ikusitakoa, ba berari pentsatu behar izan zuten, ba nola egin taldean. Ba kartoi bat behar dugu, ba, venga, ba, zer gehiago, ba, plastikoa, ba, bueno, egin genituen hori suposatzen da, digestio aparatua, hau arnasketa eta hau iraitza aparatuarena. Eta, bueno, hori bai lehenengo baian aurkeztu genuen, eta bai, hori ere taldeka egin da, hori birakaria esan dut, ez da? Eta gero, bueno, azken ebaluazio bat edo, bueno, beraiek ikusteko zer ikasi duten, ez da? Hasieran ez ekitena eta orain badakitena, ba, taldeka hori birakaria bat egin genuen, talde bakoitzak gauza bat egin zuen. Ba, batek egin zuen gure emozioak, eta ba, taldeko kideari hori birakaria bat. Ba, batek zer uste duen, besteak zer uste duen, eta hori gure gorputza barrutik nolakoa den, aparatu ezberdinak jarri zituzten. Hurrengoa? Bona, hau da taldean, nola dobleen lan egiten. Hurrengoa, ba, hori zen behar dugu gure gorputza mugitzeko, gure zentzumena, eta nondik jaiotzen diren. Hemen konturatzen mazaret ere bai, ba, bueno, erratzen joan dira, baina, suposatzen da ingurukoak, adi egon behar dutela. Eta gire dezen benere bai, batek alderantzi zidatzi zuen, oi, jolin. Eskumatik ez gara eratzi zuen.
eta ba, ingurukoa konturatu ziren, eta esan ziren, ba, horrela ez da idazten, eta ah, hemen dikazin da, vale? Eta orduan ba, aldatzen joan ziren. Azkenean, niretzako saiena, ba, igual be bai hori da, ezta ez da, ba, bakoitza, bueno, nik nire sartia egiten dut eta listo. Ez, ezke beste okar diagun behar dugu. Adiagun behar dugu, laguntza behar duen, eta eskatzen duen ala ez, hori da beste gauza, igual laguntza behar duen ez euskatzen. Eta orduan ba, beste horretarako gaude. Eta, bueno, nik komentatu nahi dituen gauza batzuk ziren, ze, bueno, nik egin ditudanean, eta bueno, gauza askotan, ba ez daizkit ondo irten. Eta bat izan da, bueno, ez komentatu duen bezala, bat taldeak handiegiak zirela, bale, bost segundakoak, eta hor, kopurua larre dira. Ze asko kostatzen zaie elkarren zutea, orduan ja, bi gehiago badira. Batzuek asko tardatzen dute hitz egiten, ba, lotzatzen direlako, edo bana alakoa gaitik. Orduen, ba, gitxiago izan da, hobeto. Eta, de hecho, batzutan, laukoak izan dari, oza, digamos, talde, oinarrizko taldeak laukoak ditu. Baina, batzutan, lana binaka ere bai egiten dugu, edo irunaka ere bai, bale? Ba, aldatzen goa zerbait horrela dinamikoa goa egiteko, bazatu dugu, bueno, harinago egiten da horrela, ze elkarrizketa errezagoa da, ezta? Gero, batzutan egin ditugun, ba, kasu honetan ez da izan, baina aurreko batean bai ikasturtea ziren, ez da, egindako lan batzuk luzeegiak ziren. Eta luzeegiak izaterakoan aspertu egiten ziren. Orduan, igual, banaka egiten zutenean, bai, ziren gai hori egiteko, baina taldean luzatu egiten da. Eta hori kontutan dut ibarra dugu. Osa, taldean lan egiterakoan luzatu egiten da lez, ekintzak laburragoak izan behar dira, edo saio ezberdinetan jarri behar ditugu. Beste aspertu egiten dira. Laguntza ematea, esaten diogunan hori laguntza ematea, ez da norberak egitea. Eta, ze hori askotan, ba, bueno, venga, lagundu behar dira zuta, batean ikusten duzu, bera dagoela idazten. Eta, baina ez da zure txanda, ez que ez daki egiten, klaro, baina zuk egiten badia zu, ba, berak ere ez du ikasiko, ez? Orduan, horre, gure papela zer garrantzitsua da, ba, hori, ba, laguntza ematea zer den, ez da, asaltzea. Ez, ba, zuk esan behar diozu, ba, nola egiten den, edo erakutsi ba, letra hori non dagoen jarrita, edo marrazkia non dagoen, edo zenbakia, edo ipuina hartu dago goratu. Bai, ze askotan, bueno, norberak ere egiten du, igual akatz hori, ba, ez dakizu banik egin duzu, eta ez da hori. Eta, bueno, ez goratu hori, ba, igual kausak, gelduago egiten direla, baina ezke gaitasun asko lantzen ari gara. Eta balen ere komentatu dana, ezke ez da edukia bakarrik, ezke horretan gauza asko lantzen ari gara. Bai elkarbizitza, bai izaten ikastea, ez da, norbe kontrola, ze, joe, nik hau minutu baten egin da dukat, ja, ezke zaude bakarrik. Bale? Eta hori batzuekin, ba asko kostatzen da. Bale? Eta ezke horra ikuskoen guaztean bat eduki du, eta ba, taldean egon eta batean pil, eta esan zen baina, zu, nik ja bukatu dut, ja, baina ezke zu esara zu, ezke zu, taldean zaude. Eta batzuei zelan kostatzen zaien oraindik, ba, ulertzea eta urte osoa dara magu, baina batzuek oraindik ezken nik badakite egiten eta nik egiten du nire gara eta kitu ja. Baina ikasi behar duzu bat txandea respetatu behar duzula eta guztiak atzun behar duzula eta hori ez da. Eta... Bueno, ez da, uste dut. Galderak ez? Adibidez, produkzioa kaletatzen dute. Mm-hmm. Azken produkzioa etxera ematen dute eta zeinek eramaten dute. Ez dugu etxera. Zer ikastetxean, hain zuzen ere, honekin dago gure ikastetxean ere guztiek egiten dugu kooperazioan. Baina egiturak sistematizatuz lan egiteko batzuk jartzen duten oztopoa, edo jartzen duten fregaren zuzen ere, ba, produzio bat etxera bidali bat dela. Eta duan, taldean lan egiten dutenean, taldeko produzioa denez... Baina papelekoa den duzu, papelekoa bai? Bai, bai papelekoa fotokopiatzen dut. Fotokopiatu egin. Bai, fotokopiatzen dut kolorea, eta guztien dara mate berea. Hori bai, claro, gero azken produktua bera, ba, egiten ditu bukenda, beti zaiatzen gara bukaera, zerbait. Benetazkoa eta ibilentziotan eta egitea, ez da, bera hori eskola eskola eta gero adibidez, hor ez du bost talde dituzu, 21 eta bost taldetan dira, kooperaziolako taldeak dira edo gelan
txoko talde aritzeko talde bera mantentzen dituzue? Bai. Bai. Bost txoko dituzue? Bai. Bueno, nik, bueno, bai, txoko ezberdinak ditut, eta, bueno, urtean zehar, gauzak ere aldatzen joaten az, Ez dira zinakoak txokoak. Ez, eta... A ber, hasieran dukin nituen txoko librean. Vale, bakotza joaten zan, nahi zuen txokora, eta zeukaten erregistro bat, eta hori. Baina, bueno, aurten, ba, bueno, ikasle berriak ere izan ditugu, eta, bueno, akutsu bat, oztoko batzuk edo izan genituen mugimendu horretan, eta azkenan erabaki nuen, ba, berriro ere joatea finkatutako taldeetara. Eta txokoak, ba, rotatiboak edo izatea. Baina, adibidez, eta horrela mantentzen duela, ba, txokoko taldea da, hori, zenik taldeak egiterakoan, bai txokoko taldeak egiterakoan, eta kooperazioko taldeak egiterakoan, erabili ditudan irizpideak, barabia izan dira neska mutilak, atzerritarrak eta bertokoak, euskeraz hitz egiten dutenak eta ez, saitasun bat ikustenak edo erraztasun bat ikustenak, edo orduan azkenan, horrela, egia da igual, momentu batzutan, ba, zerbait berezia egin nahi duzuna egin da, no, espaldi emozionak ere, ba, eta esan gai duzu, bueno, ba, jarriko dut, zelan da, ekintza hau, gaitasun apurtxu eta mila bat dituzten entzako, da bereiek ere, horrela gozan behik ezelako, eta beste ekintza hau, ba, jartzen dut, ba, apurtxua gehiago pikatzen zaien entzako, eta hor, bila homogene izatu egiten dituzu, eta aldatu duzu, hori horregaitik, azkenak ni bai mantentzen ditut bardine, txokoa eta taldeetarako. Eta gero hori, eta hau, lan hauek batutan egin ditugu talde guztiak batera, beste batutan egin ditugu talde bat egin eta beste txokoetan, eta horrela. Eta, klaro, talde guztia batera egin dugunean, zerbait, momentu batutan, laguntza izan dutela, zero praktiketako pertsona bat egon, eta, bueno, ba, horrekin beharrezkago egin izan dugu, lan abokatzen zutenean, bat ditxo kolpea dut zen, eta, bueno, pasenean. Zer handi dut den bat? Galdera gehiago, edo? Barkatu, blanko mitxu. Eta gero, lehen ezkuntzara pasatzen direnean, jarretzen dut horrela? Bai. Liburulik gabe? Ez, zanela betu dut. Txanela. Eta erronka izan da eta horren ikasturtean ino dira unitate didaktikoak nahiz eta zanela liburuak erabili, unitate didaktikoak sortu arazo egoera eta oinarrituta, hori daukagulako talok zonka. Beraz, aurten ja hasita gaude, maila bakoitzean badago sartun da arazo egoera bat edo bi egitea. Nahiz eta zanela liburuak eukin, hori euskarri bat izan daizekena, baina ez bera beto-betoan erabili behar honen gaunea, baiz eta hori informazioturi bezala erabiltzea. Baina bai, lehen eskuntzan bai. Ez dakit, denbora daukazu denez eta jende berri dagoenez, horratera duzue bi argazki non ikusten zen hori da duena eta beste bat ez dizutok nik oso ondo ulertu behar, hori, hori da, aldatzen goaz, bat ikin arte dauka besteak eta horrela pasatzen goaz, ez da, eta horrela behit ere ez dira espertzen, ez da. Baina azkenean dira jolasak hori bat, eskatzen dutenak, taldean, ez da partxiz bat, horrela ez partxizak, ba, mai jokoetan, ba, hau, ba, guzta, baina partxiza da, ba, berak erabazten du. Gara, hemen behar duzuna da, talde guztiak, egin behar duela. Eta zentzu dira, jola soliek, dinet izenak ematen zuen. Aba, izenak egizara gogoratzen. Aba, izenak egizara gogoratzen. Aba, aba, atzea labea. Bai, eta kieko kere bai ustok izaten hori. Eta gara, jokoko kooperatibo egiten abakoak dira, hauskuntzatik lehen eskuntzara, eta hau usurteko kontrolatzeko edo kudetak. Eta hau honi, gauska honi. Bale, a ber. Bi urteko gara. A ber, a ber. Hau bi urteko gela nire gitzen dago. Baina. Baina. Bai.
Eta gero da dena erresa da, dado bakarrik da, dado bakarrik da, zuz, ez da ez, eta hori bat, eta hori hori bakarri egin, bakotzak, nojartzen dute izena. Euki aldezu, formato batia egin da, vale? Eta igual bakotzak bere izena jartzea, laukitxoekin, eta ez dakizat, nik libre usten diet, eta horrela gure espazioa ere dira barriera kontrolatzen. Orduan, jartzen dute izena, eta gero, bani botatzen dut dadoa, hiru idazten dut. Urrengoa zure txanda da. Ba, zu botatzen duzu dadoa eta berriro horrek hiru eta eskezu, bale. Ba, hiru, zer egingo du gehi alaken? Zer nahi duzu? Ados, ba, gehi, tenga. Ba, gehi, hiru. Berdin, eta depende, batzutan igual ginak egiten duten, batzutan igual daude hiru jolas hori egin nahi dutenak, ba, bueno, ba, urrengoa, hiru ba gaude, ba, erantzuna urrengoa kema berko duz, ba, zenbat, eta bestela berriro ni. Eta horrela, eta azkenan txandaka, baina, bueno, elkartuta egitea, ez da. Eta nik uste dut politena dela ikustea nola bai hartu duten ohitura, nahiz eta lehen komentatu da batzuk horrein den, eta dutela ez ez nik badakit egiten eta nik nire erarata. Baina gehienek bai hartu dute ohitura hori laguntzea da. Eta hori idazteko orduan, ba, jo, nola algokoak ez dakinean eta zen dute. Manar bezala, bitu hor dago idatzen ma, eta elkar esaten joaten dira. Edo, jo, ba, eta bosti datzi bat dut eta ez dakit. Ai, bat bitu etorri, eta jo, bitu hemen, ikusten duzu. Osa, hartu dute ohitura hori. Gero hori bila da, parkatu, edo hori gero ez da trasladatzen batera, ez duen zan, baiak bera zo guztiak, eta redanak, eta jantorki hartu da sortzen diren ala sortziak, horrek ez dira ekiditzen, eh? Horrek, bueno, igual epen uso baterako, bai, espero dugu, bai, ez da. Baiak gelako funtzionamenduan, bai, egia da, eskola osoan, eskola maian ikusi dugula, respetoa, elkarrizketa, harremanak, euren arteko lan elkarrera gilea guzti hori sendotu dara asko eta gustatu dara asko gelako lan izan, ez hainbeste gero pasabidean batean eta horrelako eremu handiagoetan eta baina beste modu batera jokatzen dutela orain dira, ezta? Baina, bueno, erronka hori da. Espazio guztietara edatzen. Gauza bat, horrein gogoratu ez dana, gelan izan ditugu kursu hasieratik arazo, edo, iztitu asko, mutila baten arrozaz horrelako, bueno, horrelako gauzak, ez da, eta nik beraiekin hitz egiten, eta iazteke, baina, bueno, aurten izan da burtsua horrela, ez da. Eta azkenean, horretaz asko hitz egin da, eta gana, eta gero, azteko pertsonaiarekin eta maletarekin ekarri dituzten gauzak ikusita, eta galderak egiten, eta zintu zure kolore gogokoena, eta mutil gehienek, la rosa esan dute. Ritxu. Eta hori hasikeran basan gauza bat gainera justo zirikatzen zutenek. Bai, bai. Zirikatzen zutenek gero esan dute baniri la rosa eta gorea. Eta batek espreski zirikatzen zuenak duela aste bi tokatu zitzaien ekartzea eta palpintxo bat, kaizkon barri moduko bat. Eta dien zu jo, ba, bueno, zerbait aldatu da, ikusi dutenean, batek, bueno, ume bat dago, ba, bera, mutila da, baina gai gustatzen zaio, ba, gantxitoekin, eta jelokitirekin etortzea, eta la rosa, eta bizitatxo eta hori. Eta ume horrekin, ba, bueno, ba, purtsu bat egon ziren, bere, bueno, zirikatzen edo, ez da, ez da izen bulin, ez ezer, baina, bueno, purtsu bat horrela, eta asko lan duta gero, eta mutil horrek hori itzi zuen, bere, berak nahi zituen horretak ekartzean, bale? Eta horrein ja, jazten zen, mutiek jantzi bat dut bezala, ez da? Bere kolori lunekin, eta hori. Baina egun batean, ronda hori egiten, ez dakit nori tokatzen zitzaiola kolorea esatea, eta mutik horren momentu batean esan duen, ba, ni la rosa gustatzen zait, eta nik etxean jantziak hartzen ditut eta espaldan margotzen ditut esan zuen, eta pan, bota zuen, eta beste guztiek ez duten ezer esan. Eta hortik aurrera, mutilek, kasualitatez mutilek, hasi dira esaten, ba, bere gire, la rosa gustatzen zaila, eta taldea guztien aurrean, eta bere galdeketa egiten dugunean, bajatzen dugu, bere kolora guztokena, la rosa da. Eta, bueno, hor nik bai berri dut, ba, bueno, zerbait gertatu dala. Horrek ez du esan nahi beste izkan bila asko dut, ez dut nik, asko dut nintzen. Baina hor bai ikusi dut, zan jo, azkenan ikusi dut, beste mutilei ere, la rosa gustatzen zaila, eta ez dela, ez da gertatzen, ez? Bai, bain dela irurtea seginela ikakai munduan urratzak eta ematen, aurten hasiera dela ja modu integralean, erabakia argitagarri izan da, astiro joatea, irakasleak ezitotzea, hiru eremuak ezin ditugula hartun, gazturte batean, ezin da, bestela ezertza eta hartukituko dugula,
irakasleen aldetik, ez da? Ze kontzientzia zeina da azkenean lehenengo pausua, eman behar dana. Orduan, A eta B ere moan zentratu gara, bai, besterik ez, C ere moan, urrengo ikasturterako geratzen zaiguna. Bestela ezin eskoa da. Bestela, ito egiten gara da, no? Zegaik, galera A ere moan kentzek esan duen bezala, dinamikako esiak ikusten dugu badala etengabeko lan bat, A ere mu hori etengabean egon behar duena, ez da bakarrik hiru lehenengo hiru hilabetean egiten dena eta gero asko egiten duguna, ez? Ikasturte bukaren arte, ja dinamika diferenteak, baina egin behar direna, egon behar. Horrek egon behar dira beten gabean.